nik zahartzaroaz edo zahartze prozesuaz idatzi nahi izan dut. Kezka pertsonal batetik, nire buruari ere idatzi diot liburu hau, baina batez ere kezka sozial eta politiko batetik idatzi dut. Iruditzen zaidalako gogo eta gutxi dagoela gurean zahartze prozesuak suposatzen duenaz, batez ere kontzientzia sozial eta feminista minimo bat daukagun emakumeen zahartzeaz gogo eta gutxi dago. Egia da azkenengo denboran pentsiodunen kanpaina dela eta kanpaina sujeto politiko kolektibo berri bat sortu da, hori oso poztekoa da. Baina, ala ere, nire ustez, beste kontu batzu ez hitz egiten da, baina nire ustez ez da inbestitz egiten zahartzeak suposatzen duenaz, ezta? Liburu hau egia esan jaiotzen da duela bi urte 2017an antolatu genuen Basaurin Marinean, emakumeen etxean, mintegi bat deitu genuena konplexurik gabe nola jarri zahartzaroa agenda feministan. 15 emakume egon ginen, bi aldiz bildu ginen, lau ordu edo, pizka bat zahartzaroaren inguruan hausnartzen, eta niretzako oso importante izan zen, eta nola edo ala han atera ziren gai asko daude bebai liburu honetan, ezta? Eta ja uste dut momentu hartan erabaki duela zerbait idaztea. Angelek esan duen bezala, hasieran eneukan oso argi, pentsatu nuen, egingo dut artikulu bat, zerbait, baina horrek eskatzen ziren gainera ikerketa bat, badaude ikerketak emakume zaharren inguruan, baina ez asko, hemen aipatuta daude liburuan bebai azkenean referentzia batzuk. Baina iruditu zitzaidan hasieratik poesia idazteak ematen zidala irudimenerako eta esperimentaziorako aukera gehiago, eta gainera hain argi ez dituen gauzak garatzeko modua, jorratu nahi nuen beste bide bat, horregatik azkenean poema liburu bat izan da, edo da. Baina beti ere, ja orduan eta gaur egun ere, nik ez dut gure idaztea zahartzaroaz modu idealizatu batean, ez da kontrakoa modu negatibo batean, iruditzen zait bi joera horiek nagusitzen direla zahartzaroaz hitz egiten dugunean, edo idealizatzen da, eta ematen du dela, superonda, edo alrebez, dana tragedia, dana, aspektu negatiboak. Nik hori ez nuen ningura, nahi nuen pizka bat zahartzara bere komplexutasun aurkeztu, baina iruditzen zait, eta horregatik izenburua eta horregatik edukia iruditzen zait, gaur egun emakume zaharrak bizitzen ari direla errealitate berriak, hainbat gaitan, eta errealitate berri horiek nahiko ikusezin daudela, esan nahi dut, ikusten ditugu hurbil gaude, ez da, gure artean hitz egiten dugunean, lagunen artean hitz egiten dugunean zahartzaroaz ateratzen dira gaiak, baina sozialki ez dira ikusgarriak edo ez dira ikusten, ez da. Orduan egin dudana izan da, figura bat sortu, figura poetiko-politikoa esaten dut dizka bat, egin bada, ez da entzuten ari figura poetiko-politikoa, baina da hori egin nahi izan dut, Andre Sarra, ikusten duzuenez, Andre Sarra, batu ditut Andre eta Sarra injustu sortzeko figura horren izendapena beste modu batez, baina ez daukazen ikusirik neskazarra, zahartu batekin, baina badaukabe bai, ez da. Eta, hiru zati ditu liburuak, Angelek esan duen bezala, lehenengoan eta bigarrenean, edo rekuperatu ditut dire bizitzan, egon diren emakume heldu eta zaharrak eta horien inguruan, bere garaian pentsatzen duena, baina gerora ere irakurketa bat egin dut, ez dakit adibidez, birrotxa bidaude nire umearoan, horren inguruan hausnartu dut, eta beste nire familiako amonak, eta beste gauza batzuk, eta gero bigarren partean izena batzuk hartu ditut, jai batzuk, eta horre beste proposamen bat. Eta importantena, zentzu ematen diona liburu hori esango nuke dela manifestua bera, orduan hor formatua aldatu dut, eta jarraian doa, eta jarri dut Andre Sarra izketan, baina idazten hobeto esan da, ze jarri dut, ez dut gura izan jartzea agertoki batean, edo jarri dut plazan jesarrita eskina batean bere burua idazten. Eta, hausnartzen pizka bat, zenolako bizitza daukan, eta nola ikusten duen bizitza, eta errealidadea, eta politika, eta hainbat gai, ez da, generoa, sexualitatea, gorputza, zaintza, harremanak, jubilazioa, sujetu anizkoitz bat egin dut, esan nahi dut, ezein emakumek ez du ordezkatzen, Andre Sarra, hori baina komplexuagoa izango litzateke,
eta, hori badakitele emakume zahar guztiek ez dituztela baldintza berdinak, adibidez ekonomikoak, eta hori maila baten aniztasun hori eta desberdintasun hori kontuan hartu nahi izan ditut, ikusiko dugu gero irakurleek ze esaten duten edo ze esaten duzuen, ez da, horren inguruan. Kontraportadan ikusten duzue barruan dagoen zera, ataltxo bat, nola ulertzen dudan manifestuan, ibaduzu irakurriko dizuet. Manifestu bat da, esanguraz bete nahi den aldarri bat, gai arlo eremu batean, non esan nahiak kerratuz doazen, eta errealitate berriak isirik ere garrasika hasten diren. Manifestu bat da, zure garaiaren eta zure gizartearen arrazoiaren aurka idaztea, leiho bat zabaltzea etorkizunera. Eta inpustu ariketa hori ere egin nahi izan du, pizkak eraganera begiratu etorkizuna eraikitzeko, etorkizunaren eraikuntzan laguntzeko, nire ustez hor berri irakurketak egin behar dira, bai iraganekoak eta bai orainaldikoak, eta gogo eta sortu nahi nuen, eta ez dakit lortuko dudan, edo asmatuko dudan, orain ez da nire txanda, irakurleen txanda da, ikusiko dugu liburuak zer ematen duen, ez da. Eta, bai, aipatu ditugu, ez da, Jose Angelek, Bilzen, Maiterania eta Carlos Corbeia, portadan eta kontraportadan importantea direlako, egia esan, kostatu zain pizka bat topatzea, margo edo erudi bat portadarako, eta azkenean lagun baten bidez lortu nuen ezagutu nuen Maiteraniaren obra, eta obra konkretuki asko gustatu zain. Alaia, koloretsua eta bizia da, ez ere bizia da nire ustez, baina bizia da gauza asko daude berrestan. Eta oso ondo nire ustez doa nire nik erakutsi nahi dudanarekin, edo idatzi nahi dudanarekin. Badaude pertsona gehiago, azken atalean topatuko dituzuen liburu hobetzen lagundu didaten lagun batzuk, eta bebai hartzen dira Marienean nirekin batera egon ziren emakume guztien izenak, eurei sordiet maila baten liburu hau. Agertzen dira bebai kontuan hartu ditute referentziak, ez daude gauza asko osa interesgarriak bintzat nire ustez, batzuk orduanen irakutsi ditut hemen, eta zinean eta testuak, modu diferentetako testuak ere bai aipatzen ditut, eta hori Pamelari ere jakina eskerrak eman egizkio nire obran sinesteagatik, ez da, berriro ere, eta hori da dana, nire ustez ez dut uste ahazten dudala ezerogan esan nahi.